3 bigarrengo platera, asteko azkena. Bai, ja, el remate. Remate, hori da, final. brotxe final. Bai. Eta bea, asteko nena izango ote da. Bueno, Eta getzuek adia, honetako bat. Hori da. Baingo gu gazta tarta. Hori da, osagaiak esango izkizuet. Galleta Maria, azukrea, gurina, gazta freskoa, esnegaina eta gelatina horriak. Egin behar duguna da tartaren oinarria. Oinarria. Hortarako gaietak termomisan birrinduko Hori ditugu da. eta gurina urtutzen Hori da, jarriko dugu, bai. Eta orain nintzen pentsatzen eta osagaietan esan dut Galleta Maria. Claro, ez da propaganda egiteko, Galleta Maria dira. Bai, hola da, hola da. Horixen, bai, betiko galletak. Baina marka ezberdinetako Galleta Maria daude, ez? Hori da. Osake guretzako Galleta Maria. Bueno, hau urtutzen den bitartean, galletak sartu. Bai, berrinduko ditugu. Holako tresna ez barin badukagu, beti bezala. Batiorakin edo eskuz, ere. Eskuz, hori da. Matxakatu eta txiki-txikin da. Listo? Bai. Haize azkar, Bai. Hau, galletak ja birrinduta. Gurina. Gurina urtutakoan, dena ondo nahastuko dugu. Jarriko dugu molde honen basean. Hori da. Hau da, aro bat. Bai. Badago aukera ere erabiltzeko molde desmontatzen dien oitakoak. Ezu, kantidadiak esan... Bai, kantidadeak dira. 200 gramo gurina. 200 gramo galleta. Kilo erdila gazta freskoa. 250. Ez, 500. 500 gramo gazta freskoa. 200 gramo azukrea. Vale, hori da. Litro erdila edo 500 mililitro esnegaina eta 5 gelatina horri. Zerki da. Hau, atera, gehiagi erotu Bai, ez da. hori da, kanpoan, nola xeliskat. Naztu bertan, ez da ontzi bertan. Bai, hemen bertan. Bai. Eskata falta du. Hori da. Hemen eskuak erabiliko ditut. Lasai. Dena ondo jartzeko. Osgarrengo eguna etxeko sukaldean bezala gaude, ez da? Bai, ja... Hori da, orduan eskuak erabili... Martxa hartuta egoan ja pena. Hori da, eskuak erabili nahi barin badituzu, esan da bezala, itxien bezala. Listo, barrura? Bai, bota. Listo. Utziko jara honekin. Bai. Hori da. Gero, oinarri hau, tarta oinarri hau, beste edozein tarta egiteko ere erabil daiteke, oso ezaguna eta oso... Etxeko Andriak oso ondo ezagutzen dute, bai. Baina honek gogoratzen hau, aurrela probatzen dudanean, txikitan amonak askotan merindatzeko galleta gurinakin jartzen zian. Hori da, zegoxuak. Bai. Bat eta tartian, bilakin batin, da barrura, ez da? Azukre pixkate bai, Batzutan bat abestiak gainetikoa. Eta tartian azukre pixkatekin. Bueno, hau, hemen jarriko. Hori da. Ondo apastatu konsistentzia edukitzeko. Bestelak gero apurtu egiten da. Hori da. Gero pentsatzen dut, osgailuen sartuko duzula eta orduan hotzakin ere geho gorgorren da Gogortu egiten da, gurina, hotzakin gogortu egiten da. Ze ondo moldatu beha, Primeran, ez da? Hasieran pixkat urduri egon, lehenengo unean. Hori da, beldur pixka nahi, ez da? Bai. Hori da, baina hor, gero listo. Bueno, listo. Otzailuan sartuko dugu, eta oztutzen utziko. Arki ba.
dut eta bigarrengo pausua. Bai. Ba, bueno, oan ingo dugu gazta krema prestatu. Hori da, bai. Hortarako, lehenengo jarriko ditugu gelatina horriak urotzetan. Hemen, Hortxen, hemen bertan. Urotza. Zartu hemen bertan. Ez dakinen antzat, gelatina beti jarri behar da urotzean hidratatzeko eta biguntzeko. Eta gero hemendikan urtu egiten dugu. Baina lehenengo pausoa, biguntzeko urotzetan, urotza. Oso garrantzitsua. Bai, bestela urtu egingo litzake, eta urbea gelatinatu ura. Bai, ezin izango genuke erabili. Akzio hortxen bertan egingo luke, ez da? Egun nahi dugu hemen itia. Hori da. Orduan beraz hemen nastuko dugu gazta freskua. Azukria. Azukria. 200 gramo, ez da? 200 gramo azukre. Hori da. 500 gramo gazta. Gazta freskua. Eta litro erdi bat. Litro erdila esne gaina. Ekarri. Eta guztia birrindu. Bai, bueno, ekarriete montatzeko makina hau, iradiatzeko makina hau. Hori da. Honekin, pixkanaka, abiadura motelian, lehenengo nahasten, eta gero ja indar gehiago emango. Hasi martxan. Bitartean gogoratu, gure helbidea, txoriene nahieran sartu, txoriene atarian, klikatu eta ikusiko dituzue, aste guzti honetan, elkarrekin egin ditugun errezeta guztiak. Guztira 10 errezeta, gaurko programa. Baina badakizue, aurrez egindakoak, baditugula baita ere, eta tartean begiratu, gogoratu nola izan dian platerak, eta zeuek animatu etxien egiten. Hori da, eta iradokizunak, aspaldi ez ditugu jaso, eta desiatzen gauden, txoriene abildua EITB eus. Txoriene.eus. Eta listo. Eta zure webgunean nola zan? Gurea, irubebikoitza, gazteluostatua.com. Hori, dan alkarrekin eta gero .com. Errezetak ez ditugu jarriak. Ez, baina gero linka izango duzu. Bai. Baina gutxienez zuen webgunea egunero aktibo dago. Egunero aldatzen da, egunero dakigu eguneko menua. Bai. Ez pentsa, erozinek. Bisitari nahiko ditu egunean, Hori da. Jakinen gainean egunero berritzen dezuela, gustu ematen du. Batzuk egiten du eta ez da ikuture. Ez dakizen bat hilabetetan. Bai, lana daka, eguneratzea eta... Gustatu egin behar baita ere. Dodoa, ez da? Beste pixkat, ez da? Pixka gehiago. Hori da. Eta pixkat eman eta... Jartzen nahi dena. Azken eguna da. Hori da, bai. Dutzen zaizu, bukatzen dugun bitartean Ibani deitzen badiogu. Oso ondo. Lanian egon dela gurekin aste osoan zehar. Kaixo, Rafael. Iban, torri honean, hombre. Animo. Aste guztia hemen egon da lanian. Alkarrekin lan egiten duzue? Beno, batzutan. Batzutan, ez da? Honek ez du lanik gehiagirik egiten, hemen bai. Hemen bai, ez da? Hanez, ez da izango. Zuen kasuan gertatzen da, turnokan jarduten zaztela. Bai, hori da. Eta orduan batzutan, zaudete alkarrekin, eta bestetan, ez? Hobe, elkar gabe. Hori da, bai, Eta bere ez dagoenean, zuk eramaten duzu sukaldeko martxa. Bai. Baina bitako batek bete egon behar du, ezta? Bai, normalian bai. Normalian bai. Hori da. Bakarrik oporretan gaudenian, ni oporretan honean edo oporretan da bestea jai egunean, ez dago inor, gutako inor, baina normalean bitako bat beti handa. Beti, oso ondo. Eta elkarrekin zaudetenean, hobeto da batek, zean, jantokian, salan jardutea eta beste sukaldean, bai? Batzutan izaten geha elkarrekin sukaldean eta ondo moldatzen geha. Ondo moldatzen geha. Hemen bere ondo moldatu zehazte, Bai. Hori da. Bai. Parra nahiko iten dugu bilok sukaldean gaudenian. Hori seinale hona da, Bai. Hori da. Oso ondo. Bueno, irutzen bat zaizu, hau ja montatu. Bale, ekartzen dut eta ura betetzen dugu.
Bai, moldia ekarriko bueno, etonea? gelatina prestatu behar dugu. Bai. Pixka Bai. bat ontzi batian jarri, Bai. ur pixka batekin. Epeldu? Bai, sutan epelduko dugu. Bai. Lagundu jozu pixkat Bai. hori zutan. Eta nik ekartzen den moldia gaietakin daukaguna. Bai, Hori bai, da. hori. Bai, pixka gehiago. Hore gorputz hartu du, Gor prenda dago. Galleta eta gurina, bai. Bai, Ibanek berez, ni baina denbora gehiago da gaztelun lanian, zenbean gurasoak ez dela hasi Ah, zen. beira. Bai. Haiekin hasi, eta gero Eta semearekin bukatu. hori da. Gero semi etorri, Bukatu eta jaunda dezakegu, jabe. nola bukatuko Hori dugu. da, hori da. Eta gero semi etorri eta bea jaunda jabe, ezta? Bai. Hori da, gaine etorri zan Kataluniatik, asko ikasita, munduan zer ebilita. Askarra da, bai. Bai. Orduan, guztira ditu 26 urte jatetxeak, Bai, hogeita bost pasata, 88 inauguratu zortzian, zen. hori da. Bai. Eta zuk zenbat daramatzazu? Nik 14. 14. Bai. Bere doblia, pixka Bai. gehiago. Gehiago. Zuk 6 eta berek 14. Eta ja jatetxean erdila, baina gehiago. Ia, zeu jabe, Ia. Ia. Askotan, berak ematen du nagusi. Bai. Bueno, baina hori ere partitzia ere bizkat ona izaten Bai, da, ni responsabilidadia, oso ondo moldatzen elkarrekin, ni primera moldatzen naiz berekin. Bat bakarra motxa gelitzen da, Bai, beharrezkoa da, eta laguntza egin beti erresago egiten da dena. Ba, hontenekin jarraituta, gelatina jaurtuta. Bai. Barrura. Ba, gelatina botako diogu. Hori da, Ondo nastu. ondo naztu, ondo irabiatu, ezta? Bai, Hori da. Eta barrura, molde barrura. hoixe. Molde barruan eta hotzgailura. Hori Eta da. utziko dugu gelatinak bere lana egin dezan. Eta gogortzen. Baina guk badugu bat barruan. Bai, prestate Hori da. etxeko lana egina dago. Hori da. Horregatik esan den lehenu, gauza postre hauek bezperan eginezkeo konfiantza ematen dula gero zatitzeko orduan, seguridadia eta gauza guztiekin. Eta guk horixe. Ezana beteko dugu, hau eraman eta bestiek ara. Hori da, banoa, ez da? Bai, Bale, banator. Listo, bai. zazkar. Zehazkar, Zazkar. Telebista hoxen da. Bai. Bueno, hau, guk ja egin ekarri dugu, atzo egindakoa. Hori Eta, da. ba, bueno, hau, lehenengo, moldetik atera. Eta Iban, zuk zer dezu gustoko? Pasteleria, aragiak egitea, Ez. danetik pixkat? Ez, pasteleria zait asko gustatzen. Gutxiena Egiten dut, pasteleria. baina... Bai, egin berdalako. Bai, Nioke baina- aukeran, aio ensaladak, Ez, bigarren platerak. Hori da, Gustatzen zait gehien. gehien, ez da, aukera meni behar, Bai. hoxe. Aragiakin eskuona daka. Eskuona, ez da? Labian erretzen da Bai, eskuona. oilaskoak, gogoratu. Bai. Oilaskoak bertan egiten dituzte, eramateko. Patata brajituakin. Eta saltza. Eta saltza, bere saltza, ez da? Ogia sartzeko, koinak eta hola pixka botata, ardo txurila eta hola. Zagardoa. Zagardoa. Zagardoa Zagardoa. botatzen diogu, ja. Bertako zagardoa, Bai, bueno, astigarrakoa. astiagarakoa. Bai. Ez, horretakoa da. Horretakoa, Bai, hori bertakoa da. Egi luze zagardotegikoa da. Ah, beira, hori Bai, da. horretakoak. Hori da. Listo? Vale, ba, moztuko dugu razillo bat, Hori da, hor jarriko dugu. hori da. Guk normalian tarta hau molde laukilan egiten dugu. Mhm. Orduan, agian presentazioa jartetxean ikusten denan ezberdina da. Hori da. Baina, bueno, hemen ez genuen ekarriko horrelako bandeja bat egiteko. Baina bestela errezeta ondo eman dezu. Bai. Badakit, askoek dutela gogoko, Bai, Hori hemen, da. zera, EITB amaiari eskertu hori beharko da, dugu, gu hemen EITB-ko egotea. langilea. Bai, hori da, Amaiak, berak oso gustoko du, gazta orain tarta. honetan ikasi du nola egiten dan, eta bere omenez, ezta? Bai. Zuen Espero bezeroa etoan da. ikasi dula, ez ustea jatetxe etortzeari. Ah, hori da. Espero dut. Hori da. Baina, bueno, Claro, kontu nire Bera izaten da dedikatuko jogu esplikatzen, horrez, claro, ikasten mani baduteko ez etortzen, ez, zuek berdin joan, hori da. Hori da.
eskerrak nahi dizkiozu eman, Bai. Amaiai, beregatikan, berak fitxatu eskerrak, zaitu. Amaia, berak eman zuen gure izena, programa honta etortzeko, eta Hori da. berari esker gaude hemen. Eta guze gustora, zenbat ikasi Primer, den, aste honetan. bueno, Bai. primeran. Azken margotu aldia eman diozu, eta a ber, zemozkoa da hon. Jarriko jogu, ahabi konfitura pixkat. Bai. Muturrien bakarrikan o danian? Ez, motor. Muturrien bakarrikan, ezta? Ez, hola, pixkat. Hori da. Bai. Nahiko. Beti dana guzti estali gabe, Bai. muturra bakarrikan. Ze polita. Eta ea goxua dagoen, berala dastatuko dut. Gure xefaren azken ukituak. Galletak txikitu, gurina urtu, biak nahaztu eta moldea bete. Gelatina horriak bigundu. Gazta freskoa, azukrea eta esne gaina arrotu. Gelatina urtu eta nahazketari gehitu. Guztia ondo nahaztu. Moldea bete eta osgailura eraman. Ahabi marmeladarekin gozatu. Iritsia momentua, tarta famoso ezaguna hau dastatzeko. Dastatzeko, bai. Haze suertia daukadan. Bigarrengo zatia. Imagina bat, gazta tarta dastatu ditut, baina hau goxo-goxua dago. Bai. Hori da, zerbaitegatik juten dira hau jatean. Eta ez da, inungo eskua izango da, Misteriorik ez baina... daka. Ez dauka, etxian egin, baina bertara jun dastatzea. Eta nora, ostatu. Gaztelu ostatua. Gaztelu ostatua, horeretan, Andra Mari kalian. Zurekin oso gustore bilin izazte guztian, plazerra izan da, zurekin lan egitea, Aritz. Eta Iban, zurekin ebai, hori da. Gaur etorri zea bertara, baina elkarrekin aste guztian gustore bilia lanean, bilokin. Agur ezan baino lehen, eskerrak eman zure amai, Mari Josei, gaur egun jubilatuta dago, eta berak margotzen ditu kuadro alai hauek, alaxe hasi ginen astelenian, bere kuadro aitatuaz, nola sukaldari itzakin bazakan zerrikusia, eta hori bukatzen dugu. Zuekin, aste honi ematen diogu amaiera, eta astelenetik aurrera, gu hemen izango gaituzue, beste norbaitekin. Hori astelen bertan, jakingo duzue zein izango ote den. Zuei jo, Mi esker. zuire bai hemen izategatikan, plazerra izan da, eta zuk izan da bezala beste batean, beste nuen baitean, alkarrekin lan egiteko prest, ezta? Hori da. Aio ondo izan, astelen arte.